Horregatik, zenantez eskolako guztiok esaten dugu. Indarkeriari ez, maitasuna, elkartasuna, laguntasuna, berdintasunari bai. Orain bertsoa botako dugu lelo hauekin. Hartu zaitez zure lagunen alde. Pertsonak zaindu behar ditugu elkarrekin. Orain bertsoa botako dute eta izango da violentzia non, komunitatea han. Biolentziaren kontra gaude gu eskolan, gozotasunarekin egiten dugu lan. Triailaralai egiten dugu lan, triailaralai egiten dugu lan. Mutilak eta neskak bagara berdinak, errespetua izan egin aleginak. Triailaralai egin aleginak, triailaralai egin aleginak. Gu ez gaude konforme violentziarekin, pertsonak zaindu behar ditugu elkarrekin. Triailaralai ditugu elkarrekin, triailaralai ditugu elkarrekin. Jarreratzarek sortzen badute kaltea, aurrean egongo da komunitatea. Triailaralai komunitatea, triailaralai komunitatea. Ondo pasatzen dugu denok elkarrekin, kontuan hartu behar egin aldelamin. Jendea ondo tratatu, egizu alegin, indarkeria utziz pozik lagunekin. Indarkeria utziz pozik lagunekin. Indarkeria bota behar dugu kanpora, jarrera txalorrekin ez goaz inola. Violentziarekin gu ez gaude gustora, komunitate dena implikatuko da. Komunitate dena implikatuko da. Primera, mila esker! Bravo, bai! Mila esker! Oso bertsolari onak zarete, zuek asmatutako bertsoak dira? Primeran, oso politak egia da, hau benetan egin behar dugula, ezta? Kantatzen duguna, pentsatzen dugu bebai, ezta? Bai. Eta gu bebai daukagu bertso bat indarkeriaren kontra, ezta? Botako diegu, gu beraiei! Guk ikusi gabe buruz dakigu, ezta? Bat, bi eta hiru. Moreaz margoturik, bertsoa kantari, aurka egiten denok indarkeriari. Amarre bai mazte, langile girari, errespetu guztia emakumeari. Txalo bat aientzat, txalo bat! Oso irudi politak.